lehenengo gauza, etxi ezautzie da, baina baita ere iruzuren aurkako borrokan aurrea aitia. Ze hori ez deu lortuko, gizartien gaitzespena lortze ez deun bitartien. Ja, hogeita hamar ikastetxe izango gea, 2016-en. Urren urtien, 60ra heldu nahi genuke, eta legealdi bukaeran 80 ikastetxeta. Beraz, nik uste dut aurra pausu importanti dela. Zerga iruzurraren inguruan, badagoela gizartean, beste gizarte batzutan igual gu baina gehiago, beste batzutan gutxiago, baina badagoela baitere pikareskaren inguruko hausnarketa bat. Alegia, ba, pixka bat zergak ez mituzu gordaintzen, ba, bizkorra hoa zerala, edo listoa zerala, eta horrekin, ba, pixka bat legitimatu egiten direla iruzur horiek, ez? Eta zuek egiten ari zareten lana, zentruak, ikastetxeak eta ikasleak, irakasleak egiten ari zareten lanak, justu dijoa ideia hori indar gabetzera. Alegia, konturatzea iruzur hori egiten diogunean, ez diogula boteretsuari egiten, baizik egiten diogula iruzur hori gure buruari.